Amerika, Afrika eta Asia. 3 kontinente hauek zeharkatzen dituzten 7 ibai ezagunekin jokatuko dugu gaur. Badakizue, urak dakarrena, urak daroa. Halaxe dio kantak. Ea zakua eskuratzeko aukera ere ez dizuen urak eramaten. Ura handiak datoz. Esate baterako, ibai honenak. Niger. Afrika. Afrikan kokatu duzu. Potomak. Amerikan, Afrikan, ala Asian kokatuko zenukete? Amerikan. Amerikan. Indus. 3 kontinente hauetako batean dago. Nun ordea? Asia. Asia. Iguazu? Amerika. Horrez duzu zalantza hundirik izan. Tigris? Asia. Asia. Zambezi? Afrika. Parrez? Eta Ganges? Asia. Asia. 7 bai? 3 kontinente, ura hundietan murgildu zarete. Eta uretatik, erdi itxoak, edo oso pozik aterako zarete, baina hori laster jakingo dugu. Nondik hasiko gara? Niger. Bai. Bai, Afrika mendebaldeko ibairik garrantzitsuena da. Ongi kokatu duzue, eta ongi hasi duzue, ia 20.000 eurotako zakua irabazteko bidaia. Iguazu, Iñakik oso seguru esan du. Bai. Ego Amerikan urjauztegi oso ezagunak ditu, gainera? Iguazuan egongo zinen? Bai. Bai? Bai. Ara? Tigris. Bai, Turkian sortzen da. Tigris da Eufrates ezagunak. 3 ibai asmatuta. Zakuan 19.580 euro. Dena asmatu ezkero etxera 20.380 eurorekin joango zinatekete gaur. Zambezi. Bai. Bai, Afrika hegoaldeko ibaia da. Ze itxura hartzen diozue honi? Ondion asko falta da. Seguruena, zein ikusten duzue? Ez da bate. Bat bez. Batez. Gangesera. Joango gara. Eta hau ere asmatu duzue. Indiako ibai sakratua. Bi falta. Ondo kokatu aldituzue. Zuk esan bier. Aldatuko zanitxu eskate? Hala? Ez dakigu nola. Ez dakizuen ora. Ez da guk ere. Indus badirudi, hala esan duzu, Indiarekin zerikusia izan dezakela. Baina ba ote du Indusek Indiarekin zerikusirik. Ikus dezagun? Ondo! Tibeten jaio eta Kashmir eta Pakistan zarkatzen ditu ibaiak. Azkenengoa duzue. Potomak falta zaizue, atzealdean dituzuen senideak ere agortu dituzue, danak urduri gaude hemen, hau asmatuko bazenukete, 19.580 euroko zakua eramango zerukete etxera. Sekulan minuzen izan dugun zakurik handiena. Ea? Ibai bakarra falta zaigu. Potomak. Bai!